mandoa mandakoa. Hilda mandoa eta haitu da agabia. Mando hilari garragara muturera. Mandoa beti antzu. Mandoa sal eta astoa eros. Mandoak ez dumenik, ez umeminik. Mandoaren urratza, segura eta erraza. Norbera jakiten du bere mandoaren berri. Udaberriko negozie, urte guztiko gozie. Udaberri odola iraki. Uda horieneko oloreak indar gutxi. Udan negurako, neguan udarako, gogorik ez galerako. Udazkeneko susia, aseiteko gozia. Udia, bera jakia eta gonia. Udondoko matza, inoiz sortzen ez. Ugariari, giru eta osasuna kantari. Ugarixuak kantari, agia indarra emoten egunari. Ugatzean edaten dana, zerraldo eta bitxuri. Lapurrari laguntzen diona, lapur ez zabatu. Lapurrari laguntzen diona, lapurra baino, lapurra baino. Lapurrari lapur eta eginda, kaldokoak patak. Etxeko laratzak berretan baleti, etxeko laratzuen etxeko barriek balatiz. Laratzak galdarean, zein batza zaren. Garri dagoenak, bilo berez. Eskuen gabiltzea baino, ez egintzea gauek. Behar ez den astua, nerki izendare garezti. Gari bedaragaz, eta ume negarra hartatzen dira. Gari egin txoriak, gozaik ez. Naiz gari, naiz gartzu, eman da bala, isire gartu. Garia zaituko espada ere, neurtu dira. Hainitzen, beste gaitxumaz, bere minutuak egiten. Gaitxuma berandu, dudagarria berandu. Gaitxuma bero, negua da gero. Gaitxuma hotz, negua joan da eta pos. Txisa egiten duten santuekin, ez fiatu. Nor bere txokoan etzaten. Txokolatea bere esponjarekin. Ondo konpontzen dira, biak elkarrekin. Hobe txolarre herrian, arrano baino mendian. Zotina, gezurra esanda jartzen da. Txorakeriei kasurik ez egite haue. Txori bakoitza bere adarrera. Txori bakoitzak bere kantua. Txori bakoitzak daki bere abirako bidea. Txori bakoitzak eder bere abia.
zakoak, otsoak eta zaldiak itsasoan, 11 lantzoi badabil ondarro aldean. Horrela izan da egundaino. Zakurrak maiteago zaitu zeure suina baino. Suin joaten dana eskontzan, bizitza guztiak morrontzan. Sui ona seme bat gehiago. Sui txarra alaba bat utxiago. Suina nauzi etxian, alabaren gotian, aibian. Suina klarreginan, elkarrekin erreginak. Jatekorik izan ezkero, kozinen horren faltarik ez. Sukalde batean bi emakume eta zaku batean 3 botila berdintsuak. Ez dira isilik egon. Sukalde beltza gazta ona. Sukaldeak andre barik, ez dau, ez zurik, ez zurik. Txiletak jateko ganien goienien, eguraldi txarra duen. Txiroak arrot berak egoin. Txiroak ematen zaiona hartu behar. Txirri marabedi guziak niri. Txirrita kantatzen, inuria garraiatzen. Txirulatik gilden dena atabalera dizultzen. Txitoak, grisolak eta urreia, maiatzeko maira. Txitoak nola hasi badaki orioak. Txitoek amarekin nazka ikasten. Txobirak kantatu, kabia zabatu. Nolako gizona, alako lan. Begian oraino, gogoa araino. Txorizoa, zenbat eta guziago, oba. Txoruzki geroa agertu, euria zeru. Txoruzki geroa edo lazeritarra, beti zerura begira. Gizona ez da metroarekin berutzen. Besteri etxea, gobernatzea, errez, berea ezin. Bitutzak aurretikan erti, atzetikan utza. Urtarrin hotza, neguaren bihotza.
zaitez, olakoaren handik urru zaitez. Zenarrei nago, zenarrei gabea hor. Zenarra atzo duia, hasi da beste baten dira. Uztailean gabiatu baki, horrek zerpoz duen nekazariak daki. Uztaileko guztiak ondoko andoari indar. Ustea baino hobe duzu hartzea. Zauntzen ez dena gordea. Siberotarra buruz ari eta zangoz berdin. Kartu bakoitza bere sokoan. Asko bati zaharrak erakutsi beharrak. Azalez berdi, barrenez zahar. Bego beti zaharra nausi. Behin zahartuz gero, gauza honik ez. Pagatzaile txarrari kobratzaile ona. Pagatzailerik onena baserritarra. Pagatzean bi poz. Pagatzeko azkena, onartzeko lehena. Pagatzeko orduan, 1000 maravilla. Pagatzen
hartzen duena descansatu, hartzen duena gehiago. Pagoa inusteko hil berria. Nolako pagua, olako soinua. Paiazoak zirkula. Ta nolako pandero, alako dantza. Tomate urtea, urte txarra. Topaten gabilenak, topaten txendan. Hobe da behin tori, egun aldiz dati baino. Tori zarra eta ekati berria. Tosta gainean, kopako txintxurrak, urte arte ibili behar da urrarulariak. Totel dena izlari. Totelarekin ibiliz, toteldu. Traga egingo dozu, laguntzen ez badozu. Traga egitea, deabroaren artea. Tragarik egiten ez duenak, asko laguntzen du. Txorire botik, txoriburua beti. Libre dagoen txori, aize ikindu bidei. Nik txoria gotzema, ikatzema. Obatxori bat eskuan, ze espost eskurrean. Poliki txoria, egitu bikaria. Txorikipia, kantikipia. Txoritxipia, kaiola handian. Txorizarra, kanta bat beti. Txoriak da, emakumeren gogoa arinago. Txoria baino, lehenago kaiola etxera. Traidore baino, ageniko etzaian hobea. Traidoria, soka on batetik, euskitzen isiritzen. Ez du trakiek egiten gizona. Gizona obratan, iria traigota. Trampa paratu zuna, trampan erori. Udazen mundioan, tratalariak piluan. Tratuan gezurgarria, eta emaztian gardia. Tratu, zenarrak gortza, deaduak edamaten du horako eskontza. Tratuak aldizkitzen ditu txakurrak eta katuak. Zer irizpide jarri, ari segitu. Nire anaia Romanek eman behar zion amaiera ekitxaldi honi. Baina osasun arazoak direla eta etorri ezin izan denez, nik bukatzea aukeratu dute. Hala egingo dut bi hitzetan. Lehen bizi, zorionak ekitaldi honetarako aukeratu duzuen gaiagatik. Angel Mari Gotzonen izena eta merituak aipatzea oso ondo dago. Baina nik uste asko hobeto dagoela bere lanetan
denok murgilaraztea. Bere emaitzetan sartu, hausnartu, sakondu eta geureganatu. Euskaraz gehiago jakin eta gehiago eta hobeto egin dezagun. Hori izan aizen Gotzonen azken helburua bere lan guztietan deizardietan. Eta bigarren, eskerrak eta eskerrak eman Gotzonen aldeko horrelako omenaldi bikainak eskaintzen ari zarete. Eldugarko udala, erakundeak, taldeak eta eldugar guztiok. Nire anaiari buruz, harrigarri esker honeko azaldu zerate. Eldugartak guztiok. Dakizuenez, Gotzon eldugartar sentitzen zen alderdi guztietatik. Gaur horren beste baiespen posgarri bat jaso behar dugu. Angel Mari bera ere, zuek bezala oso esker honekoa zen. Beraz, horretan ere Gotzon eldugartarra zen. Amez bat, inoiz gertatuko etela esaren zerrenda baten berrien azaltzia elgoi batak esker honeko Gotzoneren familiaren osoaren izenean eskerrak eta eskerrak eta eskerrak denoi eta amaitzeko baitxere txalo bero bat Arratsaldeon, ongi etorri dudatzea, berturatu zaretzen guztioi. Laburki, goizeko lehenengo hitzak izan dira Gotzonen lana herriari herritarren bitartez. Nik uste dut, hau dela Gotzonen berari eta bere lana eskertzeko eta Gotzoni eta bere lanari egin daiteken rekonozimiento zintzoena. Usten dut, jarraian ere, hildo ontatik jarraitzu behar dugula, bere lanan bitartez, herriari, Euskal Herri Zabalari, eskaintzen eta berak utzi digun patrimonio guzti hau bideratzen edo zabaltzen. Eskerrak eman diet, lano bati eta kutsari, ez ekitaldi ongatik bakarrik, baizik, urtean zehar eta urteetan zehar, euskararen eta kulturaren alde egoteagatik eta ematen duten laguntza guztiagatik. Eta zorionak, bai udaleko euskara zerbitzuari eta bai gorko izanari egindako lanagatik. Eskerrak den hori eta bereziki ere herritarrei parte hartzeagatik. Ia asmatzen dugun, urreko urtetan bai, Gotzonen lana zabaltzen, baina hori, bere lana zabaltzen eta ezagutzen ematen. Eskerrak ez. Eskerrik asko, Alfredo, eta nik ere esan diot generalo bezala lagun baten utxunia betetzeko nagoen hemen. Anderrek, Elgoarko Zarreko presidentziak indazitxun gaur nik ingo dituten berbak, baina lan lepo dabil eta lanian gehatu behar izan da gizako bat. Lanak itxi daula, baina itxuria batzuk batzuk. Elgoarko izan osatzen dugun guztion izenean, nire eskerri beroenak eman nahi dizkizuet, urriaren sortzisa Euskal Zaharrez altzi dozuen guztiok, benetan edarrek zen. Urriaren sortzisa egun berezisa da Elgoarko Euskal Zaliontzat. Gotzonek agur esan zigun eguna da. Agur esan zigun bai, baina ez dugu gaiztu. Eta ez dugu gaiztuko Gotzonek Euskararen gatik egitzaban dena. Euskararen gatik eta Euskaldunon gatik eman zaban bere honena Gotzonek. Euskararen gabe, Euskaldunik ez dagoelako. Euskara gu geralako eta gu euskara geralako. Egutegiari erreparatzen badiogu, abenduaren 3 da Euskararen nazioarteko eguna, baina Elgoartarrentzat urriaren 8ak esan nahi berezisa dauka. Gotzon, euskara eta Elgoartarrok lotzen gaitzuen irukisa osatzen da gaurko egunez.
eta Algorako Izarrak bere esku dagoen egingo dugu hiruki hau apurtiztei. Aurriak erakusten du batziak zela dantzatu. Hala dio Zarrak. Zorionez, Algorako Euskaldunok badaukagu nora eta nori begiratu Euskaldun izateko bidean gabez gertzen. Eskerrik asko. Baina nik beti esaten diet hori esaten diet gotzozu keskatzen zira euskera eta behar da galduko da. Eta nik esaten dira, behar da, inork esaten dira, zure amata nire ama hil egingo dira, Korea entzat, eta armada urterek egia. Bizera bitartean, tratada ezagun maitasunez. Tapazogun aldegun ongien, eta nire gati euskera ez da galduko. Nik oso ondo tratatuko. Egizatuzuk hori eta zabaldu hori. Hilda arte, euskera posik bizidedika. Eta guk ere hortan alegin gaitezela. Amen. Eta guk ere gortuari amen esango dugu, baina 10 ordutako jardunean bat baino gehiagotan entzun dugu, Sabelan puntuko esaera zaharrak bat baino gehiagotan entzun ditugu, eta asko espada ere, gaietak eta ardo gozua bintzat hor dauzko gordeta, eta nahi duzuenok, zubilutze hau guztu gonak inazteko, gehatu, eta gaieta batzuk eta ardo gozua probatzea egiteko zaitu. Eskerrik asko beleanetan, eta datorren urtean egiten gozatzen.